Sendieta ikasle maiteok, ondo etorriak izan ikasturte berri honetara. Ikasturte hau, guretzat, ikastola osotzen dugun guztiontzat, ikasturte guztiz berezia da. Azkenengo urteetan, alegin handi bat egin dugu, hausnarketa pedagogikoa eta metodologikoan, gure proiektua hobetzen. Arlo horretan, ikertzen jarraitzen dugu, eta hobekuntza pedagogikoak txertatzen jarraitzen dugu. Baina aurten, elementu berri bat jokoan sartu da. Aurten eraikuntza berri bat daukagu, espazio berriak, eta espazio honetaz, espero duguna horixe da. Gure hezkuntza proiektu daukasan berezitasunak hobeto betetzen, hobeto implementatzen lagundu deizkuela. Guk uste, gure proiektu osotzeko beharrezkoa zan elementu bat zala. Gure ustez, gure ikasleak hobeto egongo dira eta espazio egokiagoak izango dabez, euren garapen pertsonala eta akademikoa hobetzeko. Aurtengo mezuaren ildo nagusia horixe da. Beste barik, urte oso on bat eskaintzen dutzuet, danok pozik egon gaitezela eta batez be gure ikasleen garapena egoki izan daitela. Ondo izan dan hori.